Xaxel eta Andrea egin dabe tutorial txiki bat. Tutoriala? Bai, tutoriala. Zelan egin aldan bambusko txalupa txiki bat, baltza bat. A ber. Gaurko egunean egin nahi genuke zuentzako tutorial bat. Txalupak nola ez diren egiten. hori da. Orduan, sokak beti superatzen eta tenteten. Bai. Bigarrenik. Nudoak. Nudoak ere, kriston gogorrak izan behar dira. Bestela, hori, sokak askatzen dira, eta gero zer gertatzen da uretan? Bambuak kanpora doaz. Hirugarrena. Bambuak alineatuta egon behar dira, ez horrela, eta horrela. Hola ez. Ikusten duzuen moduan, bambuak 3 pauso. 0 bat. Sokak beste 0 patatero. Eta nudoak beste 0 patatero. Hori badakizue nola txalupa bat egin behar ez den. Ba, Izaro eta dano izaten zuen. Ez dut ulertzen, hainbeste jakinde, zelan ez dizen jarri momentu baten bez, euran baltza hori hobetzen. Bai ba.